En el banquillo de los acusados se van a sentar 26 personas. Obviamente, si se está hablando siempre del caso de Miguel, se trata de la lógica que tiene su importancia institucional. Se trataba del teniente diputado general de Álava. O también se ha hablado de un burukide del PNV, de Aitor Tellería, como otros implicados, Koldo Ochandiano, que era también otro de los vértices de la sociedad de Kataia Consulting, en torno a la cual giraban las presuntas comisiones. Yo creo que se ha centrado sobre todo en el caso de Miguel por esa razón, por la importancia institucional del cargo que ostentaba y por la importancia que tenía también dentro del PNV en Álava. Se decía que era el delfín de Iñaki Barrena, que sería en el futuro un hombre muy importante, un hombre joven, 38 años tenía entonces, y por eso es por lo que creo que todo el mundo habla en torno a él. Bai, egia da guztira 26 inputatu daudela, baina nolabaiteko mailak daude zerrenda hortan. Alfredo de Miguel, berak esan duenez, nolabaiteko tramaren burua zen, bere inguruan bere arreba zegoen, bere emaztea zegoen, bere lagunak zeuden, Aitor Telleria eta Koldo Otxandiano, ABB-ko burukideak ziren, baina horretaz aparte Alfredo de Miguelen lagun minak ziren. Dena den, egia da, kasu honetan ere garrantzi handia daukatela adibidez, Eusko Jaurlaritzako hainbat kargu, edo hainbat, Ibarretxeren gobernuan, kargua izan zutenak. Izan ere haiek, nolabait, de Miguelen, sozietate eta enpresei, kontratuak eta dirua sartu ziotelako. Bai. Yo creo que tanto hay que hablar de su capacidad de control y también la lógica es que se establece dentro de un entramado de empresas como el que se había establecido a la hora de saber dónde estaba la cabeza decisoria, quien obviamente era el que mayor información controlaba y el que mayores resortes podía desatar dentro de los resortes institucionales del poder en el PNV de Álava y también dentro de la Diputación Foral de Álava. Al final yo creo que se ha establecido una vinculación con muchas empresas, que todas la trama estaban todas cruzadas, las empresas todas estaban vinculadas al final con el reparto de dinero que había tanto en Diputación Foral de Álava como a través del Gobierno Vasco, Departamento de Cultura, esa recalificación en el Ayuntamiento de Zambrana, también toda la extensión del Parque Tecnológico de Miñano, pero igual, funcionaba Alfredo de Miguel como pivote de toda esta trama. Bai. Ikerketan ikusi izan da Alfredo de Miguelek, nolabaiteko konfidantzazko, notario bati eskatu ziola, edo eskatzen ziola, berak, ez dakit, asmatutako, enpresa horietan, bere izena ez egotea. Azkenean, Alfredo de Miguelek, enpresa sare bat, antolatu zuen, eta enpresa sare hori bere arrebaren eta Koldo Otxandianoren bitartez, nolabait kontrolatu egiten zuen, bere arreba enpresa horien, kontuak eramaten zituen, fakturazioa, eguneroko, ez dakit, eguneroko gauzak, eta, azkenean, notarioaren aurrean edo erregistroen aurrean, testaferro batzuk ipintzen zituen, enpresariak, lagunak, Kataia Consultingen kasuan, Telleria Otxandiano eta beraren emazteak, hirurak, eta azkenean, gutxi gora behera dozena bat enpresa kontrolatzen zituen Alfredo de Miguelek, baina, guzti horietan, kontrola egiteko, arreba eta batez ere Otxandiano ziren, bere erramintak edo bere konfidantzazko pertsonak. El PNV en este caso se trata del pegamento que une todas estas tramas. Se trata obviamente del poder, lo que hay de común en todas estas instituciones es que en todas estaban controladas por el PNV y a través de este partido es como presuntamente se establecían luego las comisiones para llevarse contratos, para llevarse obras, para poder optar a esas recalificaciones tan jugosas de los que se habla dentro del caso de Miguel. El PNV es el único partido responsable y, de hecho, uno también tiene imágenes en la memoria sobre la forma en que algunos de los actores que hoy día están en puestos clave de la política alavesa entonces participaban dentro del caso de Miguel. Yo recuerdo haber reconocido en aquella mañana del 17 de marzo del año 2010 a una persona que estaba como correveidile entre la Araba Batza de la calle Avendaño y el Palacio de Justicia. El asesor jurídico entonces de la BB era Ramiro González, actual diputado general de Álava, y que entonces estaba tratando de saber cómo aliviar ese golpe institucional que recibió el PNV y la Diputación Foral de Álava. Así que obviamente se trataba de un papel clave dentro de todo este asunto. Tan clave que luego obviamente el PNV de ahora no tiene nada que ver con el de entonces, tampoco la Diputación. Iñaki Gerenabarrena ya no está en el ámbito del ABB y otra serie de personas que estaban alrededor también en el gobierno del partido tampoco están ahora en el machito. Bueno, dakizuenez, kasu honetan, bueno, atalik garrantzitsuenetariko bat Zambranako rekalifikazioa edo pelotasoa da, eta Zambranako alkatea zenak, Maria Justina Angulo, uste 26. inputatua izan zela azkena. Maria Justina Angulok kasu honi buruzko azalpenak eman zituenean, gazteleraz esaldi bat esan zuen: en el PNV tiras del que es tuyo. Azkenean, esaldi horrek oso ondo laburtu egiten du zer den edo zer esan nahi duen de Miguelen inguruan gertatu ziren hainbat gauza. Alderdiaren paperaren edo paperari buruz hitz egiteko, bueno, esan behar da, alderdiak, Eusko Alderdi Jeltzaleak urtetan hemen ustelkeriarik ez dagoela errepikatu egin duela, orokorrean eta kasu honetan ere, baina kasu honetan bitxikeri bat gertatu da. De Miguelen inguruko hainbat enpresa, konkretuki Zambrana operazio horretako hainbat enpresa, bizkaikoak ziren, eta Bizkaiko ogasunean nolabaiteko, edo Bizkaiko ogasunarekin harremana zuten. Eta Bizkaiko aldundiak, beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleak, kasu honetan, fiskaltzarekin batera jokatu egin du Bizkaian zeuden enpresa horien kontra egiteko. Hori ez da gertatu adibidez Eusko Jaurlaritzarekin edota Arabako aldundiarekin, baina kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzaleak kontrolatzen duen erakunde batek pausu hori eman du fiskaltzarekin batera. A mí me parece importante que estemos ya en diciembre de 2016 y hayan pasado prácticamente 7 años sin que todavía se haya convocado el juicio en torno a este caso. Se ha juzgado solamente el caso del supuesto espionaje, que se absolvió a Aitor Tellería y a los ertzainas que estaban supuestamente implicados en el espionaje de diversos políticos y empresarios alaveses, pero este caso lleva ya 7 años desde que se produjeron las detenciones en marzo de 2010, lo cual nos hace pensar que en este caso también la justicia es muy lenta, demasiado lenta.